alderdi beti funtzionatzeko. Gaur Gernikako akordioa ekarri dugu Bilbora, ate zahar bat bota nahiean, babaroa guden bora. Bidean asko utziten duda, giltza sarraia ahora, ate zarrorrek ekartzen digu, kantu zaharrago gora, jada usteltzen hasita dago, Udazkeneko haize berri hau bihurtu da itxaropen, giltzak eskuan hartuta gatoz, guztiok atea joten, nekatu gara sufrimenduaz, aspertu gara itxaroten, beraz jarraitu beharko dugu, urrats guztiak emoten, gaurko indarra bihurtu bere, etorkizuneko lorpen, etorkizuneko lorpen. Hau da herri baten adierazpena, hau da jende erauntsia, iraganaren jabe denata, etorkizunez jantzia. Orain kudeatzen asmatu behar da, jasotako herentzia, bide guztiak daude zabalik, horrek dauka garrantzia, ta zergatik ez berandu barik, gure independentzia, gure independentzia. Ah